Oiko eskema jarraitu du kuadrillen egunak, 100 lagun batu dira Aldai Plazan eginden baskarian, ondoren giroa asko animatu da Laudios Got Talent norgehiagokarekin. Hasieran hotz hasi gara, baina pizkanaka hasi dugu gerria berotzen eta uste dut horrek markatu dela hor diferentzia eta azkenean ba, sorionez irabazi dugu. Ba, oso ondo nabaritzen daia badela ze, hirugarren edo laugarren urtea egiten dutela, hirugarren aldiz. Eta, bueno, eta jendeare lagundu du eta gure garaipenaren parte handi bat ba, jendeari zor diogu ere. Aldai Plazatik zezen plazara jo dute gero kuadrilek muturreko herri kiroles gozatzeko. Azkenak kuadrilla sortu berriko kideak gailendu dira probetan. Esan behar da oso pozik gaudela, urtero partizipatzen dugu eta irabazi nahi genuen eta bueno, azkenean urte honetan lortu egin dugu. Hau gure bosgarren zaiak ere esan da eta azkenean zaiak ere ba, fritxoak eman dituzte. Hola Laudio eta Laudioko jaiak!